Eta, bueno, helburua gaurkoa izango litzake, pixkat, leloak dioen moduan, soluzioak eta ematea. Soluzioak, Euskal Herriak dituen arazoei, baino gaur gai nagusia izango da, ogasuna eta ekonomian, Euskal Herriak bilduk dituen, proposatzen dituen soluzioak eta plazaratzea, eta eskaintzea. Egunon, eta eskerrik asko hurbiltzeagatik. Behin da berriz esan dugu, ekonomia eta ogasuna izango direla legealdi honetako lehentasunetako bi. Ez bakarrak noski, baina bai bi oso garrantzitsuak. Izan ere, krisi ekonomikoak gure herritarrei, gure enpresei eta gure herriei eta erakundei eragiten die larriki gainera. Beste gauza batzuren artean, berrikuntzaren eta kalitatearen alde eta eredu ekintzaile baten alde egin behar dugu. Ordaindutako zein ordaindu gabeko lana banatzearen alde, biak. Ordaindutakoa eta ordaindu gabekoa, biak. Ekonomia suspertzearen alde, enplegu sortzailea baita, eta ekonomia eta gizartea sakonetik aldatzearen alde. Euskal Herri oparoa ziurtatzeko aukera izan dezagun. Gaurko hitzalditxo honetan 3 arlo jorratuko ditugu nagusiki, batetik zerga arloa edo politika fiskala deituko genukena, bestetik aurrekontu politika edo politika presupuestarioa izango litzatekena, eta azkenik finantza politika edo politika finantzieroa. Baina 3 zutabe nagusi izango ditu gure programa honek. Zerga arloa jorratuko delenik, eta zerga alorrean subironotasuna da etorkizuna eraikitzeko aukera emango digun funtsezko oinarrietako bat. Eta horrez gain, gure herriak dituen helburuen alde funtsezko elementu bat ere bada. Aberastasuna banatzeko tresnari garrantzitsuena zerga alorreko politika da. Ondasunak eta aberastasuna birbanatzeko politika fiskala edo zerga politika da tresnarik eraginkorrena. Beti hala izan da eta orain ere bai. Abogamos por un sistema fiscal justo, progresista, equitativo y solidario, que garantice los ingresos necesarios para asegurar la viabilidad del sector público sobre la base del principio de progresividad real y compromiso efectivo en la lucha contra el fraude. Progresibitatea eta iruzurraren aurkako borroka tinkoa. Zerbitzu publikoetan inbertitzeak, ekonomia suspertzea eta dirusarrera publikoak gehitzea eragiten du. Eta gizartea hobeto antolatzeko ere lagungarria da. Euskal Autonomia Erkidegoan, zerga alorreko eskumen arau emailea lurralde historikoek dute. Estatutuaren eta lurralde historikoaren legearen arabera, zerga koordinazio organoak zaintzen du aldundien artean harmonizazioa egon dadin. Zaintzen du edo zaindu beharko luke. Zeren praktikan ikusi dugunez ez du ezer askorik lortzen. Egungo krisiak agerian utzi du eredu horrek ez duela jada balio. Dirusarrerak gutxitzen direnean, lurralde erakundeak taifa errainu txiki bihurtzen dira. Bakoitzak bere pastel zatia ziurtatzeaz soilik kezkatuta. Hortaz, eredu hori alde batera utzi eta legebiltzarrak harmonizazio ahalmena erabiltzearen alde gaude. Izan ere, horretarako ahalmena badu harmonizazio legearen bidez. Neurri zehatzak proposatuko ditugu. Batzuk jada gaina indarrean ditugunak bereziki Gipuzkoan. Zerga iruzurraren aurkako borroka egiteko konpromiso tinkoa eta sendoa hartzen dugu. Lehenik eta behin, ekitate eta justizia arrazoiengatik, eta bigarrenik, gure herrialderen gizarte premiei aurre egin ahal izateko behar beste diru bildu behar dugulako. Diru ez dugu bildu nahi biltze soilagatik, baizik bildutako hori gero gizartea eraikitzen erabiltzeko. Acometeremos una verdadera reforma del impuesto sobre la renta a las personas físicas
para convertirlo en un impuesto más progresivo y solidario. El IRPF debe recuperar su función redistributiva y gravar de forma progresiva todo tipo de rentas, trabajo, capital, incrementos de patrimonio, garantizando así que pague más quien más tiene. Puntu honetan komentario pare bat, edo hiru, egin nahi ditut, justu beste alderdi politikoek edo beste hautagaiek izan dituzten jarrera batzui buruz. Resulta curioso observar en pre-campaña cómo algún partido propone ahora tipos marginales del impuesto por encima del 50%, cuando ese mismo partido nos obligó hace menos de un año, mediante enmiendas presentadas en las Juntas Generales de Guipúzcoa, a rebajar el tipo marginal del 50% que proponíamos desde Bildu. Y lo digo en castellano para que me entiendan correctamente. Bestalde, atzo gauean, entzuten genion beste lehendakari gai bati, telebistatik, irmotasun osoz eta oso serio esaten, Gipuzkoako IRPF araudiak tipo marginal handiena 48% duela, eta 300.000 eurotik goiko errentak 48% ordaintzen dutela. Eta gezurra da, ez da egia. Seriotasun osoz, solemnidade osoz, baina gezurra esantzun. Irakur dezala, Gipuzkoan indarran dagon foru araua, boletinan ere argitaratuta dago, eta ikusiko du ez dela horrela. Batzuk oso arinki hitz egiten dute, baina patinatzen dute. Bada beste talde bat, orain, kanpainan, esaten ari dena zerga erreforma sakona egin behar dela. Eta aurreko hilabetetan, behin da berriz aldaketak planteatu ditugunen Gipuzkoatik, aldaketa guztiei frenua jarri ibili dena. Inolako lankidetzarik nahi izan ez duena. Eta zerga araudia dagoen bezalaxe mantendu nahi duena bere laguntxoen mesedetan. Ez da sinesgarria gaur, kanpainan, zerga erreforma sakonak egingo dituela esatea, orain arte, atzo arte, ezpadu egin eta frenatu besterik ezpaditu egin. Aberastasuna eta fortuna handien gaineko zerga ezartzea da gure hirugarren neurri nagusia. Aberastasuna modu bidezkoagoan banatzea du helburu zerga horrek. Baina horrez gain, errolda funtzio garrantzitsu bat ere betetzen du, ondasun handien gaineko persona fisikoen errenta zerga dela eta egiten diren errenta aitorpenak kontrolatzeko. Ez da bakarrik dirua biltzea, baizik da datuak eukitzea eta beste aitorpen batzukin kontrastatu ondoren gauzak zorrotz egiten direla jakitea. Bestalde, errenta handienek zerga horiek ez ordaintzeko erabiltzen dituzten mekanismoak ere desagerarazi egin behar dira. Ezaguna da, orain arte indarrean dagoen ondare zergak, ihesbideak dauzkala, zirrikituak dauzkala, aberatsenek zerga gutxiago ordaintzeko. Elusioaren bideak irekita dauzka. Eta hori egiten dute eskutu fiskala edo eskudo fiskal delakoa erabiliz. Gipuzkoan aurkeztu dugun aberastasuna eta fortuna handien zerga berrian, zirrikitu horiek denak desagertu dira. Ate horiek itxi dira. Eta hemendik aurrera, aberatsenek ere ordaindu beharko du bakoitzak berari dagokionean. Ihesbideak ahaztuta. Jakina da, legeak uzten zituen zirrikituak erabili izan ohi dituztela aberatsenek zerga bete beharrei ihes egiteko. Horixe egiten zuten, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan indarrean dagoen ondarearen zergaren eskudoa erabiliz. Gipuzkoan aurkeztu berri dugun zergaren araudiak elusio fiskalari ateak isten dizkio. Eta espero dezagun,
Bizkaian eta Araban ere bide beretik jarraitzea. Sozietateen zergaren gaineko beherapenei amaiera eman nahi diegu. Zerga horrek askoz ere ekarpen handiagoa egin beharko lioke zerga sistemari. Gastu kengarriak murriztuz, kenkari gehienak ezabatuz eta erregimen berezi batzuk bertan bera utziz. Gaur egun, sozietateen zerga ordaintzen dute irabaziak dituzten sozietateak edo enpresak bakarrik. Irabaziak dituztenak eta irabazi horien proportzioan. Eta alata guztiz dauzkate izugarrizko kenkari eta deduzio sorta gero tipo reala askoz bajuagoa izateko. Gure ustez, kenkari horiek gehienak ezabatu behar dira. Eta ordaindu dezatela, benetan irabazten dutenan gatik. Zerga arloko subiranotasun osoa berreskuratu behar dugu, helburu hori lortuko dela ziurtatzea ezinezkoa da gaur egungo ekonomia itunaren eta hitzarmenaren sistemagatik. Eta Madrilek onartutako zerga arloko neurriak bezalakoak ezartzeko eta kopiatzeko aukerak alde batera utzi behar ditugu. Gehiegitan sarriegi, Gipuzkoa, Bizkaiak eta Arabak Madrilek jarritako irizpideak kopiatu besterik ez du egin. Bada garaia, zerga politika propioa geurea egiteko. Eta noski, zerga privilegioak eta barkamen bereziak bertan bera utzi behar dira. Eskandaluzkoak izan dira zenbait kasutan. En lo que respecta a la política presupuestaria, la actual situación económica en la que los ingresos públicos se ven reducidos de manera considerable hace más necesaria que nunca una política presupuestaria más rigurosa, más eficaz y más transparente. Una política basada en la racionalización del gasto corriente administrativo, impulsando la ordenación de la economía, garantizando los servicios y los derechos sociales y optimizando los recursos. Y no podemos olvidar lo que supone para las arcas públicas la coexistencia de organismos e instituciones que prestan iguales servicios en los territorios históricos, o incluso de aquellos que se crean para prestar servicios sin competencias para ello, y aún más cuando ya se prestan por la institución competente. Bikoizketa gehiegi dago, askotan kompetentzi batzuk erabiltzen dira bere finantziaziorik izan gabe, eta horrek desoreka handia dakar erakunde desberdinen artean. Desoreka horiek amaitu behar dira, bikoizketa horiek amaitu behar dira. El actual modelo, emanado de la Ley de Territorios Históricos, sigue propiciando hoy fuertes niveles de desajuste, duplicidad, despilfarro y burocratización que hay que corregir. Neurri zehatzak aipatzerakoan, aurrekontu politikari dagokionean, honakoak dira garrantzitsuenak. Kudeaketa ez eraginkorrak eta ez oso gardenak eragozteko, kontrolatzeko eta hautemateko bitartekoen erabilera ezartzea. Eskumenak modu arrazionalagoan bana daitezen lan egitea. Bikoiztasunak eragoztea, gero eta urriagoak diren baliabideak optimizatzeko, herrialde ikuspegitik erakundek elkar hartuta lan egitea. Lurralde historikoen legea aldatzea. Zaharkitua dago, oso. Gai publikoen kudeaketa eraginkorragoa izan dadin eta kudeaketa koordinatuagoa izan dadin. Hortaz, denontzako erakunde berberak direnak, Jaurlaritza eta Legebiltzarra sendotu behar dira. Eta haiei dagokie, herritar guztiei eragiten dien politika oro bideratzea, diseinatzea, koordinatzea eta planifikatzea. Lizitazio publikoetan, enpresa txiki eta ertainak, kooperatibak eta gizarte ekonomiako enpresa gehiagok parte hartzeko aukera izan behar dute. Aurrezte irizpidea soila ez da izan behar. Beste irizpider orokor batzuekin osatu behar da. Legea errespetatuta beti ere, baina aurrezpen soila ezin da izan arau bakarra. Eta EAEko ekonomia antolatzeko dagokigun eginkizunaren baitan, administrazioaren ondare eta zerbitzu hornitzaileei ahalik eta epe laburrenean ordainduko diegu. Izan ere,
ala enpresek likidezia fluxuak izango dituzte, enpresa txiki eta ertainek eta autonomoek batez ere. Eta hirugarren zutabeari helduz, hau da, finantza politikari helduz, laburki honako aipatuko nuke. Egungo krisi ekonomikoak oso finantza osagai garrantzitsua du, eta horregatik ari da izugarrizko abiaduran aldatzen orain arteko finantza sistema. EAen, 3 aurrezki kutxa batu, BBK kutxa eta Vital, eta banku bat sortu da, Kutxabank. Eta beste 2 finantza erakunde ere, Euskadiko kutxa eta Ipar kutxa, batzen ari dira. Bien bitartean, egoera larria bizi duten enpresek eta herritarrek erakunde horiek kredituak murrizten dituztela ikusten dute. Ekonomia ingurunea ezegonkorra denean. Necesitamos una política financiera pública que dirija el ahorro de la ciudadanía vasca hacia inversiones en Euskal Herria y no a la especulación, imponiendo medidas fiscales y de control para ello. Neurri zehatzei dagokienean, honakoak aipatzen ditugu. Consideramos que debe blindarse el carácter público y social de Kutxabank. Honek garrantzi berezia du. Que debe tener un importante papel en la apuesta por el impulso de la economía del país, mediante el apoyo crediticio, colaborando con las instituciones y priorizando nuestra economía. Kutxabankek izaera publika eta soziala izan behar du. Eta beldur gara beste bide batetik ote doazen. Desde el Gobierno vasco y el Parlamento debemos trabajar junto con las entidades financieras para reactivar el flujo del crédito. Por ello, impulsaremos una política de cobertura de riesgos y alianzas con los bancos y cajas vascas para ayudar a nuestras empresas con proyectos de inversión de futuro y con capacidad de creación de puestos de trabajo cualificados a largo plazo. Por ejemplo, mediante convenios para fomentar los microcréditos o los avales a las empresas. Eta, bukatzeko, Euskal Finantza Sistema publikoa sortu nahi dugu. Aurrezki publikoak Euskal Herriko gizarte premietara eta produzio inbertsiora bideratzeko. Ikusten duzuen bezala, Euskal Herria Bilduren programa zabala, sakona eta zehatza da. Hemen aipatutakoak ez dira hitz hutsak, ez da asmo soilak ere. Gipuzkoako errealitatean, egunero lantzen ari garen politika aurrerakoiak baizik. Edatu ditzagun Euskal Herri osora. Hori da gure asmoa. Eskerrik asko. Egunon, bai? Eskerrik asko, biei. Hala da. Zenolako neurriak hartu, dirua biltzeko, beste fiskalitate progresibo bat egiteko, justuagoa, ekitatiboagoa, baina gero diru horrekin zer egin, zertarako. Eta hori da orainik azaldu nahi nukeena. Zerbitzu edo sektore publiko indartsu bat nahi dugu. Eta zer da hori, eta zergatik nahi dugu hori. Ezkerreko gizarteek, ezkerreko gobernuek daukaten lehentasunetariko bat da populazioa babestea. Oinarrizko zerbitzuak ematea. Ziurtatzea mundu guztiak badaukala sarrera duina eta debaldekoa osasungintzarako, hezkuntzarako, oinarrizko zerbitzuetarako. Eta horregatik behar da sektore publiko indartsu bat, solventea, dirua daukana, ziurtatzeko inorez dala bazter geldituko dirurik gabe dagoelako. Ez dagoelako diru nahikorik osasuna izateko, hezkuntza, formakuntza ona izateko, edo oinarrizko zerbitzu batzuk edukitzeko. Gizarte aurreratuenek sistema fiskal indartsua dute, eta zergen aldetik badute eskumena eta badute asko biltzeko helburua, zertarako banatzeko. Banatzeko modu ekitatibo eta ekilibratu batean, orekatua. Eta batez ere, inor ez dela gelditu bazter, esaten dudan moduan. Beraz, hori da helburua.
zerbitzu horiek eskintzea. Baina, baldin badago helburu lehenengotariko bat edo lehentasun bat, hori da enplegua sortzea. Enplegua sortzea. Odolustea da ikustea nola gizarte bat dagoen langabezian. Gaur egungo datuak, esaten da, Espainiakoak baino hobeak direla, eta hala da, baina ez dira onak, eta gainera hobeak izan behar dira. Lortu behar dugu langabeturik ez egotea. Eustaten arabera 11% dago langabezian. Baina begiratzen baldin badugu lanbiden, hau da jendea doanean izena ematera langabezian dagoelako, portzentaia hori igotzen da 14%. Hau da, 14% daude langabezian. Eta gazteen kopurua begiratzen badugu, 3:1 langabezian dago. 25%. Hau da, izan dugun belaunaldirik prestatuena, formatuena, ilusioa duen belaunaldi bat kondenaturik dago langabezirako, langabezian egoteko. Eta hori da gizarte bat odolustea. Beraz, lehentasuna hori da. Nola lortzen da enplegua sortzea? Lehenengo eta behin dagoena banatu. Eta horregatik proposatzen dugu murriztea lanaldia, 35 ordura jaistea. Egun hauetan ibelinaz irakurtzen dokumento bat, Frantzian manejatzen ari direna, ez da Euskal Herria Bilduren proposamena, baina ariketa intelektual moduan interesante iruditzen zait, eta manejatzen dute 21 orduko lanaldia. 21. Hau da, planteatzen dute kapaz izan behar dugula gure denbora antolatzeko eta lana ez da izan behar lehentasuna giza kalitatearen ikuspuntutik, bestelako lana ez ordaindua ere egiteko lan domestikoa, etxekoa, modu banatu batean egiteko denbora izan behar dela, eta izan behar dela denbora norberaren hasialdirako, norberaren formakuntzarako, hau da, unibertsitate guztietan ezagutzen dugun bizitza arteko formakuntza hori, bizitza osoan zehar formatzen segitzea. Formazioa ez dela amaitzen ikasketak amaitu eta lanean hasten zarenean. Ez, bizitza osorako prozesu bat izan behar dela, eta horri ere eman barzaioela denbora. Eta gainera banatu behar da. Dagoena banatu. Eta ez dagoena sortu. Lanpostu berriak sortu beharko dira. Horretarako dirua behar da. Dirua behar da. Fiskaletatetik jaso egiten dugun diru hori erabili behar da inbertsio fondo bat sortzeko, baina bakarrik ekonomia errealean sartzeko. Hau da, ez ekonomia espekulatiboan, ez bankuei emateko, baizik eta ikusteko eskualdez eskualde zeintzu diren behar izanak. Eskualde honetan zer behar da? Zeintzu dira hemengo gabeziak? Eskola gehiago behar dugu, merkataritza ikuspuntutik zentru merkatari gehiago behar dugu garraioaren ikuspuntutik zerbitzu gehiago, zer behar da? Eta hor sortu, Xabierrek esaten zuen moduan, lerro kreditizio bat, hau da, kutxabank publiko eta ikuspuntu sozial daukan banku horren bidez, maileguak eman hain zuzen ere eskualde horretan zabaltzeko enpresa txikiak, pimeak, kooperatibak, iniziatiba pribatua, eta beti ere irudimenarekin. Krisia ez da negatiboa da, baina ez da aukera bat da, aukera bat da gauzak aldatzeko. Eta kreatibitate hori, herri honek beti izan duen kreatibitate hori, ipini hain zuzen ere orain beste eredu baten zerbitzuan. Hacer las cosas de otra manera. Recaudar dinero, ¿para qué? Recaudar dinero para poner un sector público fuerte que sea capaz de proteger a todos sus ciudadanos, a todas sus ciudadanas, desde el punto de vista educativo, desde el punto de vista asistencial, desde el punto de vista de que nadie pierda su vivienda. Eta horretarako ere badugu proposamen zehatz bat.
zer egin inor ez izateko botata bere etxetik. Hau da, propietate hori pasatzea entitate finantzieroetatik erakunde publiko batera, esate baterako etxebide moduko erakunde bat, eta orduan alokairu sozialak ipini etxe horretan bizi direnen diru sarreren arabera. Horrekin orekatuta. Zenolako sarrera dagoen alako alokairu soziala. Baina ez bota inor bere etxetik. Esaten dut garrantzitsua dela zerbitzu publikoa hain zuzen ere enplegua sortzeko, sare produktibo bat sortzeko eskualdeetan, eta ikusi, esaten duen bezala, zenolako beharrizanak dauden eskualde horretan, eta maileguak eman proiektu horiek martxan jarri ahal izateko. Eta aseguratu hezkuntza mundu guztiarentzat, hezkuntza zabala, debaldekoa, kalitatezkoa, kontuan hartuta 0-3 urteko tartea, kontuan hartuta partaidetza eskoletan guraso, irakasle eta agente sozialen partaidetza, gizarte eredu bati begira, zenolako transmisioa egin behar den eskola, eta zenolako pentsamentu sorkuntza egin behar den hezkuntzan, eskolatik unibertsitateraino. Ze gizarte eredu dugun buruan, zer den gure foto finish hori, nora joan nahi dugun, eta planteatu, eta horrela dago pentsatuta programa osoa, planteatu zenolako neurri transizionalak, bitartekoak, ipini behar ditugun, hezkuntzaren eremuan, ekonomian, osasungintzan, arlo guztietan, gauden gizartetik nahi dugun gizartera heltzeko. Hori da helburua. Zenolako neurri transizionalak fiskalitatean, hezkuntzan, etxe bizitzan, barne zailean edo guk deitzen dugun askatasun hiritarrak, ze nolako neurriak ipini, hain zuzen ere, gaudenetik nahi dugunera pasatzeko. Osasungintzari dagokiola guretzat funtsezko arloa da, hain zuzen ere, politika planteatzen dugu moduan, pertsonengan ipintzen dugulako fokoa. Pertsonak dira helburua, pertsonak dira gure ardatza, hiritarrak. Eta orduan ezinbesteko arloa da hiritarren osasuna. Politika asistentzial bat, zabala, unibertsala eta kalitatezkoa. Beste lege berri bat egin beharko da, eremu horretan, eta mapa, ospitalen mapa berdezinatu beharko da. Ezin da permititu privatizatzea publikoa den osasungintza. Eta hobetu behar da dagoena. Eta azkenen urteetan atzera egin den pausuetan berriro aurrera egin. Ipiniko dut adibide bat oso tontua, oso simplea, baina ilustratzeko zergatik den importantea, zerbitzu publiko onak eta indartsuak izatea. Guztiok jasotzen ditugu gutunak postetzean, gure etxeko postontzian. Eta publikoa da, eta gutunak heltzen dira guztien etxera, edo non bizi. Pribatizatuta egongo balitz, zerbitzu hori, bestelako irizpideak erabiliko lirateke, eta errentabilitatearen ikuspuntutik joan beharrean norberaren etxeraino gutunarekin, egiatan garesti ateratzen den zerbitzua, enpresa pribatu batek egingo lukeena da zentralizatu zerbitzu hori, eta agian utzi auzo bakotzean leku bakar batean gutun guztiak. Norbera joan dadin bere gutuna hartzera. Baina ezen egongo halako zerbitzu personalizatua gure etxeetaraino eramateko gutun hori gure postontzian sartzeko. Gu atarira sartu eta gure gutuna hartu aldugula. Eta aurrerago zerbitzuak merketzeko auzoan ipini baino
gutunak agian ipiniko lirateke hiriburuan. Eta probintziakoak joan daitezela hiriburura bere gutuna hartzera. Enpresaren ikuspuntu ekonomizista batetik merkeagoa delako zentralizatzea zerbitzua. Ohituta gaude zerbitzu publiko izaten gure gutunekin, gure posta zerbitzuarekin. Eta normala iruditzen zaigu. Baina pizka-pizkanaka ari dira gu ohitzen ordaintzera publikoa izan beharko litzateken zerbitzu hori. Eta pizka-pizkanaka kopagora behartzen gaituzte, repagora behartzen gaituzte. Zerbitzu, garraio zerbitzuak Bilbon esate baterako autobus urbanoak enpresa pribatu batekoak dira, Veolia. Eta ez daia zerbitzu publikoa, pribatua da. Eta ikuspuntu pribatu batetik kudeatzen dute garraio publikoa omen Bilboa handian. Eta azten dira errekorteak egiten, eta lehenengo errekortea da mantentzea, seguritatea. Hori ikusten ari gara ere kosto txikiko hegaldi konpainietan. Seguritatea da, murriztu egiten den lehena, mantentzea. Horregatik behar dugu fiskalitatea indartsu bat. Behar dugulako sektore publiko indartsu bat. Norberaren etzeraino eramateko gutuna. Guztiok izateko ziurtatuta mediku zerbitzu bat eukiko dugula debalde eta unibertsala. Eukiko dugula pediatria zerbitzu egokia. Ez dugula eukiko ratioa mediku bakoitzeko 1.200 paziente edo bezero baino gehiago. Hori guztia aletuta daukagu, garatuta daukagu programan. Asistentzia sanitario PDA zerbitzu ezaguna gure umeen hortzak eta daukagun zerbitzu debaldeko hori nagusiei ere edatuko zaiela, ez bakarrik umeentzat. Nagusiek ere edukitzea hortzak zaintzeko zerbitzu debaldekoa. Eta hori guztia egiteko orekatu behar dugu fiskalitatea. Nik punto gehiago nituen hezkuntzaren gainekoan, politika sozialaren gainekoan, eta amaituko dut honekin igual politika sozialarekin, benetan garrantzi handia ematen digulako, eta denbora utziko dudia partaidetzarako, benetan hori da inporta zeiguna, eta gero esango du zergatik. Zerbitzu sozialak garrantzitsuak dira gure ikuspuntutik, lehen esan dudan arrazoiagatik. Gure programan transversala den kontzeptua da politika egitea pertsonentzat. Eta uste dugu mundu guztia daukala zaindua izateko eskubidea. Menpekoak eta ez menpekoak mundu guztiak eta kontuan hartu gabe zen nolako baliabide ekonomikoak dauzkan, ziurtatu behar dugu zainduak izateko eskubidea dugula. Hau da, gobernu batek erakundek ez gaituztela bazter utziko. Ez duela kale egingo ikuspuntu horretan. Eta horregatik behar da, hain zuzen ere, ikuspuntu ekonomizistekin, produktiboekin eta errentabilitateren ikuspuntutik begiratzen ez duen zerbitzu publiko bat. Privatizatu gabekoa. Eta gero, berriz ere, errepikatuko dut, enpleguarena. Enpleguarena da funtsezkoa ikuspuntu humano batetik eta ekonomiko batetik ere. Hau da, populazio aktiboa bada, gizarte hori indartsuagoa da ekonomikoki, eta gainera diru gutxiago ere gastatzen da prestazioak ematen. Beraz, zenbat eta txikiago esan langabezi tasa, are eta errekurtso gehiago dauka gizarteak, eta gainera gizarte justuagoa da, batez ere ikuspuntu horretatik da importantea. Eta amaitzeko zergatik esaten dute dela garrantzitsua partaidetza, guretzat partaidetza da oinarria.
programa hau, aurkezturik daukagun programa, esku askotara dago idatzita. Eta zabalik dago oraindik ere. Ez da programa itxia. Programa hori aberazten ari da egunez egun jasotzen ari garen ekarpenekin. Eta orduan hau bezalako ekitaldiak eta aurretik egin ditugunak eta ondoren egingo direnak ere horri ere enfokaturik dago. Alde batetik azaldu ze asmo dugun, baina beste alde batetik entzun, zen norberak ezagutzen du hoberen bere arloa, eta norberak daki zeintzu diren gabeziak, zeintzu diren beharrak, eta hoiek mai gainean ipini behar ditu, sozializatzeko, kolektibizatzeko, eta guztien artean hobetzeko, bai programa, baina batez ere hobetzeko euskal gizarte hau. Hori da gure helburua. Aurkezten gara hauteskundetara, ez Ajurianean egoteko, baizik eta Ajurianeak ematen dizkigun baliabideak, baliabide ekonomiko eta politikoak erabiltzeko politika baten mesedetan. Politika hau egiteko. Hau egin nahi dugu. Eta egiteko nahi dugu alik eta tresna politiko gehien izan eskuan. Eta gobernuan egoteak ematen digu baliabide gehiago, tresna gehiago. Horregatik egon nahi dugu Ajurianean. Politika sozial bat egiteko. Eskerrik asko. Bueno, leheno esan dakoa, orain zuena da hitza, ez du zertan hola galde erantzun kontua izan, hau da, burutik pasa zaizuena, egun hauetan da, pentsatzen dut, beste alderdiei eta hola entzunda ere, sortuko ziala, eta Euskal Herria Bilduk nola ingo du hau, nola ez duen egingo, labur aritu dira, esan nahi dute, programa asko zabalagoa da, buruan daukazuena, bota, hitza eskatu, antxe bat. Ni galdera... Galdera izan baino gehiago da aklarazio bat, ez? Nolan inbiko zan, lan ordua gutxitu ditzen mozue, kobratzeko modua be gutxitu inbiko zan, soldataz gutxitu inbiko zan, ero oreka bat topau, Frantzian oindala urte batzuk pasau zan, ez? Orduak gutxitu inzauiela eta horreketza zauiela soldata langabeziko diru laguntzekin. Eta beste gozat izango zen, bai, haber ze refleksio ez, dauen lan balditzen prekarietateakin, ez? Jende asko kontratu barik dabilanien, ero kontratuak igual ordu batzu dauko, eta azkenean ordu gehiago sartzen dau, eta guzti hori, refleksio puntu batzuk. Ez, berez ez dakar, soldata, lanaldia gutxitzeak ez dakar soldataren gutxitzea. Hau da berrestrukturatzea dauden baliabideak eta gero lana banatzea. Hau da, egia da matematika eta papera hartuta ematen duela. Bueno, pertsona gehiago sartu behar bat lanean, orduan gutxiago ordendu beharko diet. Segun nola egiten diren gauzak, segun zintzu dire lehentasunak. Hau da, orokorrean programa osoan adierazi nahi genukena da aldatu behar dela pizkat ikuspuntua, parametroa, ez? Esate baterako, erabakigunetan, baldin badaukazu aukera inziditzeko, eta momentu honetan dauzkat buruan kooperatibak, ez? Kooperatibek hartu izan dituzte oso erabaki potoloak momentu batzuetan. Eta bai, erabaki izan dute esate baterako, inorez botatzeko kalera, guztiok jaitziko dugu gure soldata. Edo, badira urteak Gabonetako lansaria hartzen ez dutena. Baina barneko erabaki bat izan da. Hori izan da lehentasun bat. Orduan, ikusi behar da, momentu batean eta krisialdi egoera larri batean, agian diru sarreretan hobetu ezin daiteke momentuan, agian planteatu behar da, eta de facto kooperatibetan bai planteatu izan dute, egoera honen aurrean nahiago dugu inorez joatea kalera eta guztio jaistea soldata. Baina berez ez dago ekuazio zuzena lanaldia murriztu eta soldata jaitzi. Berez ez da.
errestrukturatu behar da, prinsipioz, eta batez ere, sarrera eman murriztean, eske, gainera, Rajoek kontrako egiten du, luzatzea, 67, eta gure gazteak langabezian, eta ez du zentzurik. Orduan, alderantzizko prozesu egin behar da. Errelebo generazionala areagotzea, eta horren alde egitea, erraztea errelebo hori. Eta 67 baino, gehiago 63 jaitsi beharko gineteke. Osea, 5 bera, ez gora. Hori da helburua, ez? Eta gero bigarrena, gogori da zuz? Bai, gauza bera. Kontua da, funtsesko kontzeptua trasladatu nahi nuke, ez? Kontua da, non hartzen den erabakia. Eta zein den dagoen eredua. Eredu neoliberal honetan, helburua da alik eta kosto gitzienarekin, alik eta etekin handiena ateratzea. Eta horregatik planteatzen da prekaritatea. Hau da, nik unibertsitatean ikusten dut. Unibertsitatean ikusten dut, joera dala lanaldi erdiko 2 irakasle hartu, bakoitzak kobratzen du 200 piko euro, ez dira heltzen 500era, lotxatu egiten naiz, ondoko mailan lankideak izatea 500 eurotara heltzen ez direnak, kontratu osoa daukana baino. Ze kontratu osoa daukanak 1000 gora pasatzen da, segun zein den dedikazioa. Beraz, nahiago dute 2 izatea, eta 2en artean 900 inguru dabiltz, eta lanaldi osoko batek kobratuko luke 1000 eta. Bai? Orduan, kontua da ze irizpide hartzen duzun. Helburua baldin bada ekonomizista hutsa, politika izango da prekaritatea. Hartzea 2 soldata miserableaz. Helburua baldin bada sozializatzea lana, orduan egingo genukena da sartzea irakasleak lanaldi osoaz, baina bakoitzak karga gutxiagoarekin. Baina aseguratu soldata osoa duela, eta ez erdia. Ze soldata erdia da erdia baino gutxiago gainera. Eta hori da nik inoiz ulertu ez dudana, eta galdetzen dut, zergatik lanaldi erdiak suposatzen du soldata erdia baino gutxiago? Inoiz ez dut ulertu, baina horrela dago planteatuta. Nola egiten da hori? Erabakigunetan inziditu ahal izateko aukera euki. Erabaki hori ekartzen dira lekuetan egon behar da. Egon behar da parlamentuan, egon behar da gobernuan, egon behar da kontseilu sozioekonomikoan, egon behar da araudiak egiten diren lekuetan, hau da eskumen arautzailea izan, bai juntetan, 3 lurraldetan, eta bai legebiltzarrean. Hain zuzen ere, eta eskumena izan, gaur ekonomia sari gara, eta ez dugu ezera ipatu subiranotasunaz edo independentziaz. Hau da, eremu horretan zenbat eta eskumen handiago izan, zenbat eta gehiago sakondu buru jabetzan, aukera handiago izango dugu eskumen arautzailea izateko, legeak, araudiak egin ahal izateko. Momentu honetan salduta gaude. Momentu honetan dekreto batek Madrilen ostiralero inposatzen dizkigu guk nahi ez ditugu neurriak. Eta uste dugu kontzertu ekonomikoak, luzatzen ari naz eta honekin amaituko dut, kontzertu ekonomikoak babesa ematen digula, aterkin bat dela, baina bakarrik gure zergetatik 123 doa bakarrik kontzertu ekonomikoaren bidez. Beste 67 zuzenean doa Madrilera kontzertutik pasatu gabe. Eta hori ikusi dugu orain bezarekin, ibarekin ikusi dugu. Hau da, guzti hori igo digutela, eta aterki hori ez dugu eki, babes hori ez dugu eki. Beraz, ezinbestekoa da izatea
buru jabetzan aurrera egitea, hain zuzen ere, eskumenak izateko erabakietan. Prekaritatean eta lan antolaketan. Parka, oso luze, baina ezkeia emozionatu naiz beste gauzekin, eta... Baina, ni esatetena, eta askotan pesatzet, esatena, bueno, zergak joko ditut, eta adibidez, Iberdrola, ez? Horrei, zergak jotzen maiziozu, hurrengo egunean, egoitza soziala pasatzeu Madridea o Luxemburgoa. Eta loko asko, ez? Eta hoi, nola pensatu duzu, Pentsatu, aztertu, baloratu, eta inkluso mehatxature egin gaituzte horrekin behin baino gehiagotan. Edozein zerga igoera proposatzen dugun momentuan, berehala, normalki gure lagun bizkaitarrek eta beste batzuk ere bai soka berekoek, seitun esaten diguzue, automatikoki aizeate hemengo zergadunak kanpora bidaltzen, edo jungo zaizkizu iesi ez dakizen bat. Eta gero, orain arte egin ditugun aldaketan bintzat, praktikan ez dugu hori askorik ikusi, orain artekoetan. Bere garailean, pertsona fisikoen errentaren zergan, tipo marginalak altuenak igo genituen desente, guk gehiago igo nahi genituen, eta hori da esan dudana, bere garailean guk 50% muga jartzen genuen, eta pese izan zen behartu gintuena, enmiendak bidez hori geistera, eta 59 utzi gendun. Baina urduan esate zuten adibidez, errenta altuak iesi joango zirela. Eta ez da gertatu. Ez da gertatu, hain zuzen horko 58 izan, edo 59 izan, edo puntu bat bi horrek ez dulako hainbeste garrantzi. Badira gauza gehiago horretartean sartzen direnak. Eta beti dago aberatsenek iesi joatearen arrisku hori, baina ezin dugu mehatxu horren pean egin nahi genuen zerga politika egin gabe utzi. Joan berba dute, dijo aztela. Zer pentsatu dago nola jokatzea kupoarekin? O negoziatuko ote dan, edo ordaintzaruko egingote diogun, edo, bueno, ez dakit. Ez da atera gaia eta... Bueno, oso gai komplejoa da. Ez da sartzen teorian hemen aipatu ditugun ez politika fiskalean, ez aurrekontuen politikan, eta ez da finantza politikan ere. Baina izugarrizko eragina du Euskal Herriaren baliabidetan eta Euskal Herriaren baliabideen iesean. Hor bai, iesi doala izugarrizko diru pila. Gertatzen da, legez oso lotua dagoela aurretik. Hor dago kupoaren lege bat, teorian 5 urterako iraupena duena eta 5 urtean behin berritu behar dena, azkeneko 3 urteotan iraungi eta berritu gabe dagoena, bere garailean Gasteizen gobernuan sozialistak zeudenean eta Madrilen ere gobernuan sozialista zirenean izugarrizko eztabaidak izan zituzten eta ez ziren gai izan legea berritzeko, Madrilen gobernu aldaketa emanda gaur PP dago eta berriro ere bilerak egin dituzte, baina ez dira gai izan egokitzeko, eta beste gauza azun artean zailtasun tekniko garrantzitsuak ere badaude. Gerozti sartu diran lege berri batzuk, dependentziaren legea, eta eragina dutenak. Orduan, teknikoki komplikatua da, eta politikoki ez dago inongo borondaterik. Baina kupoarekin gure helburua ez da kupoaren zailtasun teknikoak gainditzea. Ez, ze arraiogatik eman behar dugu Euskal Herritik euro bat erregearentzat, edo ejertzituarentzat, edo ez dakiz zeinentzat. Gure helburua da ahalmen guztiak geuk eskuratu, independentzia eskuratu, eta ez dugu kuporik ordaindu beharko, ezer ordaindu beharko. Bitartean, izango dira zailtasun teknikoak. Izango dira.
baina gure ustez erratuko ginateke zailtasun teknikoiek konpontzera mugatuko bagina. Ahazturik atzean dagoen filosofia eta nortasuna. Osatzeko, Xabierreko zondo esan duen hori, kupua da, hori gure PIB-tik 6,24 eman behar diogula gobernu zentralari. Hemen aberatzago izan, hemen alegina egin produktibitatean eta ekonomian eta aurrera egiteko, orduan portzentaia proporzio horretan doa, eta zenbat eta alegin handiago egin, are eta diru gehiago joaten da, eta aldiz datorrena ez dator proporzio horretan, hori bat. Eta gero, berak esan duen bezala, hain zuzen ere, Rajoyren gobernuak rekorteak egin ditu arlo garrantzitsu guztietan, baina bi arlotan ez da rekorterik egin, defentsan eta erret etxean. Eta guari gara kontzertuaren bidez hori ordaintzen gure aberastasunaren 6,24an, ez? Eta zoroa da, osea, hemen egin behar dena da errotiko aldaketa bat, guztiz ados. Egunon, nik 3 galdera ditut. Lehenengo gauza, esan nahi genuke, hasi duzutela zuen hitzaldia eskerrak emanez, hemen geunden jendeari, eta nik esango nuke ia nori eman behar dion eskerrak. Ia zuek guri, ero guk zuei horrelako muerto batian zertzeagatik. Hori esan nahi. Hortik hasita, Lehen Xabierrek aipatu du, harmonizazioari buruz, LTH dela eta ez dela, aldatu egin beharko litzatekela, ze orain eskumenak diputazioetan daude. Eta hori euskal parlamentuak hori aldatzeko aukerak baditu, zeren kontutan eduki behar da, ez PNV-ri eta ez PP-ri etzaizkiola interesatzen, zeren bakoitzak leku batean agintzen du. Orduan nik zaila ikusten dut aldaketa hori ematea eta beharrezkoa ere ikusten dut. Zeren, dirua diputazioa jasotzen dute, zerbitzu pila bat Euskal Gobernuak ematen ditu, eta hori ez da oso garbi ikusten. Ez dakit, banan egingo ditut, danak egingo ditut. Bestiak behar bada ez dire horrelako galdera, baina nik ikusten dut, adibidez. Problema bat da, esleitzen diren lanen aurrekontuak, orain arte behintzat ezagutu duguna izan du da, guzti aurrekontu horiek igo egin direla pila bat. Horren aurrian hori nolabait kontrolatzeko inolako biderik ikusten duzue ero zer egin beharko litzateke horreri buruz. Beste bat da, elikadurari buruzko gaia. Elikadurari buruzko gaian nik batez ere arazo bat ikusten dut, nola esan, baserritarrak eta egiten dituzten ekoizpenak eta, egin ditzazketen ekoizpenak eta, gaur egun dagoen legian, esaten du, baserritar bakoitzak behar duela sanidadeko zenbakia, ez dakit nungo baimena, badakit nungo baimena, orduan horrek ez du inolako aukerarik ematen, baserritarrek ero arrantzalek adibidez, beren ekoizpenak aurrera ateatzeko. Adibidez, Frantziko legean gauza hauek asko zerretxagoa dire. Baldin eta ekoizten duenak zuzenian, naiz eta azoketan saldu, zuzenian saltzen baldin badu, ez du inolako baimenik behar, ez du inolako registrorik behar, eta bar. Eta Frantzian adibidez, azoketan ikusten dugu, baserritar pila bat bere
mermeladak, bere ez dakizer, bere gaztak, bere zeak saltzen dituztela, eta hemen ezinezkoa da. Hemen nahita nahiez, zenbakia behar duzu, eta hori ez da. Orduan, nik uste dut hori begiratu egin beharko litzateken gauza bat dela. Gero parte hartzailetzari buruz, nik desde luego parte hartzailetza beharrezkoa ikusten dut, baina ez beharrezkoa orain programa egiten ari gerala, baizik eta gero ere partaidetza hori beharrezkoa da. Orduan, ikusi beharko litzateke, jarri beharko litzateke medio batzuek, partaidetza hori etengabe izan dedin. Nola ez da erresa, baina zeo zer artikulatu beharko litzateke. Eta, bueno, azkenik, publikoak diren zerbitzuak. Publikoak diren zerbitzuak, adibidez, ohituta gaude batez ere udaletxeak, publikoak diren zerbitzu guztiak privatizatu egin dituztela. Orain hori berreskuratu, udalek berreskuratu nahi baldin badute, Rajoik egindako legearen araberan udalek ezin dutela langile berriak hartu eta bar, ezin dire berreskuratu. Nahita nahi ez jarraitu behar da, hori gertatzen da, Hondarribian adibidez gertatu da, orain dela gutxi, ezta? Behintzat hori izan zaigu. Ezin dira berreskuratu, legeak onartzen ez duelako langile berriak hartzea. Orduan nik uste dut, udalek ematen dituzten, kanpora eman dituzten zerbitzu guzti horiek, nik ez dakit udalek, udalak jarritako tarteko enpresa batzuek, baina guzti horiek berreskuratu inberko, litzatekela publikoak direlako. Banaketa ingo dut nahi bez. Batzuk eta nire beste batzuk. Hazi, lehenago zuretzen. LTH eta rekontuenak. Hori da, perfecto. Vale, perfecto. Bueno, egin dugu banaketa eta hasiko gea, poliki. LTH delako legea aldatzearen komenigarritasuna, beharra eta zailtasunak. Bai, hirurak. Gaur daukagun legea oso zaharkitsua dago, eta ez du inondik inora ere balio, ez da hiru lurralden arteko harremanak ondo kanalizatzeko ere. Baina hor ere, lehen esan dugun eztabaida berdintsuan sargintzezke. LTH legea aldatzeko ahalmena izango luke, berez, Eusko Legebiltzarrak. Berez bai. Baino, kontua da, zer egiten dugu LTH aldatuta? Aurretik, LTH oinarritzen da kontzertu ekonomikoan. Kontzertu ekonomikoa da. Foru ogasunei ahalmena ematen diena, zerga ahalmenak foru ogasunen esku uzten duna. Kontzertu ekonomikoa. Orduan hasi berko den duke. LTH aldatzeko, kontzertu ekonomikoa aldatzen. Eta ez du merezi. Independentzia eta kitxo. Ez du merezi. Arrazoi bat gehiago da ahalik eta azkarren independentzia aruntz juteko. Oso harin, baina ni ados nago, horrela da. Esleipenak, obra publikoetako esleipenak igotzen direnean. Kurioso da, hor nabardura txiki bat. Esleipenak ez dira igotzen. Esleipenak lehengo prezioan gelditzen dira, eta gero likidazioak igotzen dira. Berez, ohikoa da, proiektu bat egiten denean, aurreikusten dira gauzak, landuta dago, baina detaile guztiak zehazmeatz, euneko zorrotz jakitea zaila bada. Ustekabeko batzuk izan daitezke, imprebisto batzuk izan daitezke. Hori legeak aurreikusten du. Badago, bai udalentzat, eta bai diputazioarentzat, eta bai estatuarentzako administrazio publikoen kontratazio lege batek esaten du, edozein proiektu obra publikoaren esekuzioan,
egon daitezkela berrikuntza batzuk, desbiazio batzuk, imprebisto batzuk, baina mugatzen ditu 120 arte. Aserako prezioaren edo esleipenaren 120 arteko aldaketak gehixo gutxixogo justifikatu daitezke eta zenbait kasutan arrazoizkoak ere izan daitezke. Baina herri honetan ikusi ditugun desbideraketak ez dira 120koak, dira 160koak, 100koak eta haundiagoak ere. Eta hor, legea ez da bete. Legea hautsi dute. Horaxe, argi eta garbi. Zeren, legeak dio, desbideraketak 120ko muga hori gainditzen danen, berriro atera behar dela lehiaketara, berriro lizitatu behar dela, eta berriro esleitu behar dela. Bai, lehengo enpresari edo beste bati. Hori ez da egin. Beraz, arazo ez dagoen beste zer egin daiteke legez. Baita ere, hor ere bai, baina gehiago dago, ezarrita dagoena, kontrolatzen dan edo ez, betetzen dan edo ez, eta benetan horrei jarraipena egiten zaion edo ez. Nik uste, azken urteetan, zorionez gero eta gehiago, zorrotzago jarraitzen dela gai hori. Eta urrengo biak laurantzatutzeko jonik, azkenekoari igual pixkat helduko diot baita ere, zerbitzuak berreskuratzeko langileak hartzeari. Egia da, edozein administrazio publikok, zerbitzu publikoak eskaintzeko garaian, historikoki bi bide hartu izan ditu. Edo zerbitzoiek, administrazio horrek norbera, bere langileekin eskaini, edo azpi kontrataziora edo kanpo kontrataziora jo. Horrepeak bereiztu ditu historikoki desente udalak. Kuriosoa da, baina Euskal Herriko udalek batzuk izugarrizko joera izan dute dena kanpo kontratatzera, dena azpi kontratatzera, eta gehienetan kolore politiko zehatz baten ingurukoak izan dute joera hori, eta aldiz beste zenbait udalek ahalik eta zerbitzu gehien beren langile propioekin eskaini dituzte. Eta hori izan da Ezker Abertzalearen eta beste talde askoren jarrera nahiko historikoa. Eta horren baitan, hori ikus dezakezue oso adierazgarri txiki bat, baina nahikoa da udal baten aurrekontuan, lehenengo kapituluak ze pixudun aztertzea eta bigarren kapituluak ze pixudun aurkeztea. Lehenengo kapitulua, langilegoa, aurrekontuaren 30, 35, 40, balin bada, horrek esan nahi du udal horrek batez ere zerbitzuak bere langileekin ematen ditula. Aldiz, lehenengo kapitulua 15, 20 balin bada, eta bigarrena, hau da, kontratazioak, 15, 40 edo 45 balin bada, horrek justu adierazten du, kanpo kontratazioa egiten dela. Denetik eginda. Bakoitzak izan ditu bere jokabideak. Eta orain, gauden lekuan gaude. Egia da, berreskuratzea beti dela zaila, behin kanpora botatako, kanpo kontratazioa ateratako zerbitzu bat berreskuratzea zaila da, orain arte egin zitekeen, baina beti zeuden arazo batzuk, langileen surogazioak zirela, zeuden langileak ere eskubide batzuk hartzen dituzte, zeuden komplikazio tekniko batzuk, eta orain Rajoyren neurriek kasi eragotzi egiten dute hori, zeren udalei ez diaukerarik ikusten langilegoa inondik inora igotzeko. Eta lehen espalin baduko zuri lehenengo kapituluan zure langilego bezala, orain berreskuratu nahi badezu, oso zaila da. Oso zaila, egia da momentu honetan, berez dituen zailtasun teknikoez gain, zailtasun juridiko edo legezkoak ere badaudela. Bai, niri argi gelditu zait, eskerrak nori eman behar dizkion, zuri egin dituzun ekarpen eta hausnarketa interesgarrengatik, ez? Elikadurarena guztiz bat zurekin, hau da, hain zuzen ere, guk kontemplatzen duguna da, erraztu behar dela ekoizle eta eroslaren arteko edo hartzeleren arteko harreman hori eta alik eta zuzenena egin. Arrazoi askogatik. Lehenengo eta behin ekoizleak jaso egingo duelako etekinaren edo benefizioaren parte handiagoa eta ez da hori banatuko bitartekarien artean. Eta bestalde batetik ere, transversalki egin nahi dugunez programa hau da, ingurumenaren ikuspuntutik ere, garraioan inzidentzia gutxiagoa dauka, kutsaduran inzidentzia gutxiagoa, eta harreman horiek
zenbat eta hurbilagoak izan, horre bestelako gastuetan ere ez dago inzidentziarik. Gainera, elikadura burujabetzaren ikuspuntutik ere ikusten dugu bertan egin ezkero dibertsitate hori ere areagotu egiten da, ekidin ebitatu egiten dugu monokultiboa edo kanpotik ezartzea zenolako produzioa eduki behar dugun, bai nekazaritzan, abezaintzan edo basogintzan edo eremu gaizki deituriko lehenengo sektorea, ze ikusten dugu moduan ere, lehenengo sektori ere horrek badauka inzidentzia bigarren eta hirugarrenean, badago industria agrikola bat eta gero badago zerbitzuetan ere, turismoaren ikuspuntutik badago lotura bat nekazaritza eta hirugarren sektorearekin, ez? Beraz, beti kokatu egiten da lehenengo sektorean, baina egia esan nekazaritzak dauka garrantzi ikaragarria 3 sektoretan, ez? Ja, gero eta interferentzia gehiago dutela. Eta gero, landu ezkero bertako produzioa ikuspuntu agroekologiko batetik, ekologia beti biztaz galdu gabe, saiestu egiten dugu ere, herrialde produktoretan areagotzen diren ezberdintasunak eta injustiziak esplotazio bat trasladatzen ari garelako herrialde produktoretara. Hau da, beste herrialde batzuetan egiten balda lehengai hoien produkzioa, hor kondizio baldintza zeharo desegokietan egiten da, eta horren erosle edo horren hartzailek baldin bagara, nola edoala ari gara areagotzen injustizia jatorri horretan, ez? Badago gainera elementu garrantzitsu bat, eta da teknikoek deitzen dute anglizismo batekin dumping hori, ez? Hau da, presio predatorio batzuk ezarri egiten dira merkatuetan, eta zeharo menpeko gelditzen zara, ez? Guztiz lotuta norberaren ekoizpenaren presioa ez dagoelako norberak ezartzea, baizik eta nazioarteko merkatu horiek ezarri egiten dutelako. Orduan, ikuspuntu guztitatik begiratuta, hain zuzen ere, planteatu duzun formula hori, hurbiltasuna ekoizle eta eroslaren artean, iruditzen zaigu, dala bultzatu beharrekoa, batetik bertako ekoizleak indartu egiten direlako, ez direlako esplotatzen atzerriko ekoizleak, aurreztu egiten dugulako garraioan, ikuspuntu ekologista batetik inzidentzia negatibo gutxiago daukagulako zera kutsaduran, eta gero, ahalmena daukasulako diversifikazioa ezartzeko produzioan. Osa, norberak erabaki zer produzitu, zenbat produzitu, ze preziotan ipini, eta nori saldu, ez? Orduan, hori da pizkat eredua. Noski, danetan hitz egiten ari garena, fase transizional batean gaude, ez? Eta gauza bat da ze nolako eredua dugun eta nondik abiatzen garen. Orduan, faseka edo epeka edo modu bitartekoak ipini beharko dira halako eredu horietarak heltzeko. Eta gero partaidetzari buruz ere esan zeharo ados. Hau da, hemen daukagun eredua da guztiz delegatziarena, eskerrak badaki, eskertiarrak ez duela delegatzen, eskertiarrak bere erabakiak hartu behar ditu, beti, ezin gara konformatu sistema representatibo honekin, 4 urtetik behingo botoarekin, hori ez da eskerraren modua, ez da eskerraren filosofia, eskerrak berak egiten du, norberak egiten du politika, eta orduan, orain ikusi behar dugu, nola asmatzen dugun, hain zuzen ere, bide horiek, tresna horiek, gune horiek sortzeko. Agian ez da Suitzan duten eredua, lehengo gunean reportaia ikusten nuen, urtean 4-5 aldiz egiten dute referendum bat, edozein gauza
galdetzeko, eta oso sano eta oso onuragarria, eta integratuta dago sisteman modu natural batean, osea, erreferenduak etengabe egiten dira, baina nik uste dut tartekoak ere behar direla, hau da, eta mailaka, ez da orain unibertsuari planteatzea galdera bat zer egingo dugunekin, baizik eta eremu bakoitzean, auzoan, udaletzean, lurraldean, ikusi, eta gero sektoreka ere, osasungintzan, irakaskuntzan, eremu guztietan, nola artikulatzen dugun, eta hori da hain zuzen ere nik etengabe burua mueltaka daukadan ardura bat, ez? Ze bururatzen zaizkit moduak mikroan, baina sortu behar ditugu moduak makroan, ez? Hau da, buruan oiki behar dugu 3 milioi pertsona, eta hori da gure unibertsoa, eta nola artikulatzen dugun orain tresna hori, baliabide hori, 3 milioi horiek edo hoiei aukera emateko partaidetzan, ez? Eta batez ere ez bakarrik gure filosofia hori delako, eta ez bakarrik, gauzak hobeto egin daitezkelako iritzi gehiagorekin. Ezke, nik buruan dut beti ideia bat, eta da protagonista bihurtu behar dela hiritar bakoitza. Hau da, ez da beharrezko inor konbentzitzea, beraren gandik atera bada ideia. Ordaina partaidea da, baina bera delako protagonista. Eta mundu guztia sentitu behar da protagonista proiektuan. Osa, inork ez du sentitu behar, hau kanpotik ezarri didate, hau kontatu didate, eta bueno, nik sinisten dudana. Ez, norberak ja ikusten badu entzuna izan daitekela, eta esan duen hori gauzatu daitekela, burutu daitekela, ez dago konbentzitu beharrik. Partea da. Partea da. Eta nik ideia hori daukat eta eukidut bizitzasoan beti egon naizen leku guztietan. Baina horren kontua da, mikroan aritu naiz. Horren nola egiten dugu hau 3 milioi pertsonekin. Ez? Baina helburu hori da. 3 milioiek botua edon hori eman da. Hori inkluso bigarren mailakoa da. Helburua ez da boto bila aritzea, da gizarte bat eraikitzea, eredu berri bat egitea. Eta nik argi dut, hori egiten dela errezago jendearekin, jendearen kontra baino. Ez dut nahi elementu pasiborik. Lehenengo fasea agian izan daiteke neutralizatzea. Neutralizatzea kontrako jarrerak. Erretizentziak, mesfidantzak, neutralizatu, lehenengo fasea, eta bigarrena integratu. Integratu. Eta ardura hori bat nator guzti zurekin, asmatu behar dugu hori. Bai, egunon, eskerrak, eskerren bila, entzundako guztiaren gatik. Ez ditugu ikusten. Bai. Bueno, ni langabeziarekin lotuta, hasieran, komentatu ez zutena, baliabide importante batzuk erabilita, langabeziari nolabait izugarrizko kalte egiten dunari amaiera emateko ez, gaztediaz pentsatzen nahi nintzen, eta baita ere Frantzian nola komentatu indezuten, pentsatuz, positiboki, izugarrizko ala ebedi, noski, izugarrizko boterea edo almena izango dezutela gobernuan izanik gauzak aldatzeko, ez? Lanpostuen sorrera horri harturik, behar da kasu, iparraldean esaten bezala, kasu inberko keniokela, esan nahi dut, lanpostuak sortze hortan eta lanpostuak eskaintzeko une horretan, gaztediak pentsatu ez dezan lanpostu bat, diru baten truke den zerbait dela, bezik eta gizarteari eskaintza bat, ez? Orduan hortan, ez zitu gaztedia eta gerora langile bihurtuko diren gazte horiek, ez? Ez ezaten lanpostu bat, bati uko egin, ez? Bakarrik diruari begira, edo horren soldatari begira, ez? Hori da. Niri oso hausnarketa interesgarri eroitzen zait. Ikusten ditugu gazteak eta horretara ez dira heltzen oraindik, hain zuzen ere lehenengo
kontua delako gurasoengandik alde egin, baliabide nahikoak izan autonomoki bizitzeko, baina uste dut oso ahalegina egin behar dugula, bai, pedagogia hori ere egin behar dugu, hori adierazteko, eta nik apuntatu dut eta gainera azpimarratu eta hau sartuko dut disko gorrean, ze ez neukan hori disko gorrean eta oso interesante iruditzen zait. Ez, nik galdera baino gehiago hausnarketan hildotik. Iruditzen zait, programa zenbait arlotan nahiko ausarta izan dela, etxe kaleratzen gaia entzun dut, ekonomia suspertzearena, tokiko garapenari garrantzia berezia emanez, eta justu gaurko gaiari eutsiz, fiskalitatean bai iruditzen zait ausarta. Eta gustatzen zait. Gustatzen zait, ikusten nahi naiz, baita ere, Gipuzkoako Foru Aldundian ere saiakera berezia egiten ari zaretela, funtsezkoa dela ikusten dut, ekonomia suspertzearekin batera, fiskalitate egoki bat planteatzea, ez? Iruditzen zait, fiskalitatean eta baita ere, beste kontzeptu bat asko gustatzen zaitena, eta benetan eskerrak eman behar dizuet, lanaren banaketaren kontzeptua berrartu izana, eta mai gaina jarri izana, eta serio, gutxinez hausnarketarako eta eztabaidarako ateak iriki izana, kontzeptu horren ingurun, eta biak, bai fiskalitatea eta lanaren banaketari itzen zait, pedagogia asko behar duten gaia direla. Eta orduan bai eskertzen dut, tarte bat hartzea, denbora hartzea, esplikazio guzti hauek eman ahal izateko. Iruditzen zaitelako, jendartean garrantzitsua dela ezagutza, oinarrizko ezagutza bat izatea, bi kontzeptu edo bi gai horien inguruan. Azken batean ez ezagutza dagoenean, beldurraren tresna horrek lan asko egiten duelako, ez? Eta orduan bai hasiko ginatekela, Iberdrola hitz egiten, euden alakoa, bai, orduan, iruditzen zait pedagogia gai horietan funtsezkoa dela, jendartean, behintzat gaia zabaltzeko. Eta gero beste ekarpen txiki bat, eta izango litzateke legeena. Hemen aipatu da kontratazio legearen kontua, ez? Legeak aurrerakoiak izan daitezke, izan behar dute, bai? Baina lege horiek aplikatzeko kontrola eman behar da, ez? Herrialde batzutan kontraloria edo deitzen zaienak, baina kontrola eta jarraipena. Lege asko daude, eta lan harremanetan lege batzu daude, ez dira aurrerakoiak, baina lege horiek ere ez dira aplikatzen. Eta egia dana da, momentu honetan agian, bagian ekonomia krisi latz honetan badirudi, ez dakit, instituzioetatik ezin dela baliabide horiek xautu, kontrola edo jarraipenerako, ez, baliabide gehiegi edo diru gehiegi jarriz. Baina iruditzen zait, aukera ona izan litekela momentu honetan, eredu aldaketan, transizio une honetan gaudenez, ohitura horiek edo aldatzeko. Hau da, kontratazio legea ona izan liteke, baina hori aplikarazi egin behar da nolabait. Hori da, nire ekarpen txikia eta xumea. Ez da txikia eta xumean, nik uste interesgarria dela oso eskertzekoa, eta horretan etorri gara. Etorri gara ez hainbeste gure gauzak esatera, baizik zuenak entzutera. Era bat, ados egindako gokoetarekin, eta nik uste dut, aipatu duzula hitz klabe bat, pedagogiarena. Hala da, zerga kontuetan eta lana banatzean, daulakoetan, ezin ditugu gauzak derrigortuta egin, baizik, jendeak konbentzituz, arrazoiak emanez, eta aldan neurrian behintzat, pedagogiaren bidetik. Nik ala ere, daukat sensazioa neurri batean, neurri txiki batean hori lortzen ari garela. Daukat sensazioa, orain dela gutxi arte, zerga kontutaz, inor gutxi zekiela. Aberatsek, interesa zutenek noski, eta beste dozen erdi bat zoro, hortan ibiltze ginenak, edo lanbide horri lotutakoak, edo lako batzuk, baina ez jende gehiagik. Eta aldiz, uste dut, azken bolada honetan, eta Gipuzkoako proposamen hauekin dabar, Gipuzkoan behintzat, zergetaz asko hitz egiten dela. Eta hori ona da. Hori oso ona da. Hori pedagogia da. Asko dago egiteko, izugarri, baina egiten ari garena
nik uste dut gauza batzutan bintzat ondo dagoela. Eta denok ari gara ikasten, herritarrak eta gu, gehien gu ari gara ikasten. Gauden lekuan gaudelako eta tokatzen zaizkigun marroiak tokatzen zaizkigulako. Galderi ez datorri gualarira gaurko mai inguruaz, baina, bueno, ez dut urte beste okarsiñorik ikoetenik ekarpena itxeko da, bai. Bueno, azkenengo aztitan beste alderdi politikok egotzi dabe, independentzia bakarri dala gure alternatiba programan ez da hola beste zer. Bueno, ikusi da gaur, bai ez programa oso zabala dela. Ni neu oso simplinaz eta oso simplifikateko naz uste herritxarren gehiengo duen. Eta ni neuk ez dut ez nahi bintzate legiek aldatu, fiskalidade, kontzertu ekonomiko aldatu. Ni neuk lege barri jan nahi hotez, fiskalidade barri jan nahi hotez, euskal herri jan nahi hotez, independentzia benetan nintzako alternatiba bakarra. Eta ez dakit, azken aldi jan Katalunian hor pipilan dabil, hauteskundeak aurreratu dira, autodeterminazio eskubideen alde. Ni neuk ikusten dutena da, nire ingurun berbea itzen dutenaz, oso jente gutxi gaur egun sinisten da autodeterminazio eskubideaz eta erabakitze eskubideaz. Karaok eskubide daukago, baina eske Espainian gaoz. Munduan oso toki gutxi da osolako fatxak eta olako espainolak. Orduan, ni neu benetan pentsatu modu bakarra dela irabazi eta geuk aldarrikatu behar daula independentzia eta geure legiek sortu. Benetan, desobedientzia. Niretzako modu bakarra, bertan garai gogorrak etorri behar diraz eta borrokara gogarerak etorri behar arlo baten politika, baina kalian. Eta jenti horra askostienti izan beharko zan. Niretzako, ez dakit horri independentziara bidian, askotan entzun jatzu independentzia, baina gero zelan lortu, galdera simpli da, baina erantzunak oso komplikaua, baina, bueno, ez dakite horre... Hori da, marroiarena, eta, bueno, bale. A ber, ados zurekin, ados guztiz. Karo, zelan egiten da hori, ez? Hori da. Bizkaiterra zara, ez? Argi dau. Zelan egiten da hori. Alde bietatik jo behar da. Nik argi dut, goitik eta betik. Eta argi dut gainera, euki behar dugula oin bat barruan eta bestea kanpoan. Beti, denbora osoan. Eta ez galdu biztaz, barruan gaudenean, nondi gatozen eta zer nahi dugun, eta kanpoan gaudenean, barruan egotea behar dugula, hain zuzen ere, tresna gehiago, baliabide lana bez gehiago ekitzeko. Orduan, ekibokazio ikaragarria izango litzateke, pentsatzea, gobernura aldu gara, oin ja, egiten dugu parlamentuan legebiltzarrean independentzia aldarrikapen bat, eta listo, ez. Pedagogia hitz egiten ari gara, egin behar da lehenago etxean, egin behar da Espainian, Frantzian, egin behar da Europan, egin behar da munduan. Hau da, eta hori prozeso bada, argi dago. Irudikatu behar gaituzte herri independiente moduan, eta onartuak izan behar dugu komunitate internazionalean. Aldeko aizea daukagu, hori ere egia da. Momentu honetan, ez da zoramena Europa erdian eta Europar batasunean badaude independentzia aldarrikapenak. Hau da, garai batean independentzia lotu egiten zen prozesu kolonialekin, deskolonizazioa. Hau da, bakarrik planteatu zezaketen independentzia, koloniatik, metropolitik berizten ari ziren herriak. Momentu honetan daukagu Eskozia, daukagu Flandes, eta daukagu gero mendebaldeko munduan, eta estatu handia, Quebec daukagu, eta Kanadan dagoen prozesu interesgarria. Eta zuzen ere, orain hauteskundeak orain gutxi izan dira, emakume batek irabazi ditu, por cierto, eta gainera independentista, eta galdetu dietenean, beste referendum bat egingo dozu ja? Bi esperientzia eukizituzten eta utz egin zuten ez, 80an eta 2015an eta 2010an ere bai, 3 esperientzia izan dituzte. Eta esan du, ez, planteatuko dugu referenduna, seguro gaudenean irabaziko dugula. Eta lehenago ez ditugu zapustuko espektatibak. Eta planteamendu hori da. Guk argi izaten dugu eta lehenengo minututik esan dugu gure helburua da estatu libre Europan. Argi eta garbi. Eta Europan noski, ez gai izango Afrikan edo Ego Amerikan, Europar zaharrena gara.
Estatu libre bat Europan. Eta jokatzen ari da, hain zuzen ere, beldurrarekin, orduan, orain katalanei esaten ditena ez, orduan eurotik kanpo geldituko zarete, orduan ja ez zarete gongoz Europar batasunean, orduan ezin izango duzue partizipatu mendebaldeko komunitateaz. Nondik nora? Oso urte gutxi dira independizatu direla Eslovenian askotan egoten naz lanagatik, eta ez dago, Europan dago, batasunean dago, eta da beste estatu bat gehiago, eta ez dira gu baino askoz ere gehiago, ez dira gu baino askoz ere gehiago, eta ez dakate guk baino aberastasun handiagoa. Nik esango nuke Euskal Herria aberatsagoa dela, eta baliabide, aukera, baldintza objektibo hobeak dauzkala. Baina ezki gainera, 5 aukera edo baldintza objektiboak, niri subjektiboak inporta zaizkit. Eta baldintza objektiboak onak espalira ere, baldintza subjektiboak nahikoak dira. Nahikoak dira. Eta ez dugu behar koartada historizistarik, esateko orain 500 urte ere baginen erreinua eta baginen herri bat, baginen ondo eta ez baginen berdin. Nahikoa da, borondatea izatea orain, kolektibo batek esateko, guk hau nahi dugu, independentzia nahi dugu eta horretaragoaz. Beraz, gainera, ekonomikoki aukera dugu, kultura politikoa herri honetakoa ikaragarria da. Eta momentu honetan, ez gara hobeto egon inoiz. Barajatzen ari dena, komunitate honetan, izan gaitezkela lehenengo edo bigarren, barkatu esanen nuen alderantziz, bigarren edo lehenengo indarra. Entrevistak egiten zizkidatenean orain 3 aste, galdetzen zidaten, bigarren indarra izango zarenetik, azkenengo asteetan, Natxo bertan Madrileko edabide batekin, esaten ari da lehenengo, ari dira usaina hartzen, hori gerta daitekela, ez dala zoroa, gerta daitekela honi tokatzea urriaren 22an hastea elkarrizketa erronda alderdiekin gobernua sortzeko. Ez pentsa bildurrik ematen ez duenik. Baina gerta daiteke hala izatea. Hau da, lehenengo indarra izatea eta guri egokitzea hastea erronda beste alderdiekin gobernua sortzeko. Ez dutuzte utziko digutenik eta bereak eta bi egingo dituzte gu egonez gaitezen hor. Eta bigarrena aliatu egingo da diabruarekin beharrezkoa bada gu egonez gaitezen hor. Baina guri tokatuko leitzei guke agian erronda hori sortzea, lehenengo indar moduan. Eta hori da irudikatuko dena Madrilen eta Bruselan eta Europan. Indar honi dagokio iniziatiba hartzea gobernua sortzen. Nire ustez aurrera pauso handia da. Naiz eta gero oposizioan egon behar legebiltzarrean, kendu egiten digutelako eskubide hori, ez? Baina datua hor dago, egon daiteke, nik espero dute egotea. Posibilitateak daude, indarra egingo dugu aldugun guztia panorama edo eszenario horretan egoteko. Hori da pausu bat garrantzitsua. Lehenengo eta ben gure borondatea. Kanpoko elementu guztiak alde batera utzita. Nahi dugu? Ekin. Eta gero ez ahaztu behetik gora desobedientzia zibila, bai noski, hori ere gure eremua da, gu hor gaude, hori da gure arloa, baina bestea ere bai, adi. Askotan, tratatu egiten gaituzte intromisinioan edo intrusoak bagina bezala. Eta entzun behar dugu, berria da plazan eta destakatzeko edo zer egiten du. Hau ez da klub pribatu bat. Baina horrela sentiarazi nahi gaituzte. Eta ja deskolokatzen hasi dira. Bagoaz eta gainera atean ditik. Eta asumitzeko zaila da askorentzat. Aldatu beharko dute txipa.
baina noski, helburua hori da, independentzia hori da. Bueno, ala bedi. A ber, bada, beste zerbait edo hemen txeutziko deu. Gainea gaur derbia, giroa ere egongo da, eta, eskerrik asko,